Giza anatomia hiruan, hau da, aurtengo kursoren lehenengo lau hilabetekoan, eskatu genien Euskal Wikilariei izen batik artikulu falta ziren ba, erraiekin erlazionatako gaiak ba, betetzeko. Eta horrela, joan ginean, ba, gai gehiago sartzen, eta Euskarazko Wikipedian dauden utzuneak betetzen. Aurten, horren dela aztebi, bere neuroanatomia eman dugunez, ba, neuroanatomia erretko beste artikulu pilatxo bat egin ditugu. Guzti hau, Euskal Wikilariak eta Unibertsitatean artean dagoen elkarlanen fruitu bat da, zeren pena ematen du, lehen ikusi dituzuek, ba, maian gainean dauden lantzoak, ba, gure bulegoetan han txokoratzea. Guztira, dauketa maika artikulu berri antara dira, gaiak izen dira tanatenikoak, gaiak oso zehatzak ere bai, guk egindako artikuluak, egun bueno, 6.000 ikustaldi baino gehiago izan dituzte, eta bukatzeko agian arratzaldean hasiko zaretenak Wikipediaren tailerra lanak egiten, ba, holan joan gaitezke osatzen, ba, gu dauzkagun gabezi.